Jartzen genuen gerrikoa. Ezkerre eta belauneraino. Arrazoia, oen dinok ez dit esplikatu. Gerrikoa jartzeko. Arrazoi bakarra da, horrela jartza, zergatik, bitxordiak protegatu. Orduan, ze kostatzen da, hau indarren, hoi egitea. Niko egizaten dut, ez? Bakarrik zaudera, berdin jartzen da. Igual. Nintzat txuku jarri. Behin asizko, imitatu beharra dugu. Baserretan jantzi hori nik izatutena da beti saiatu aldan txukunera imitatzen. Ez da munduko duta. Bakarra hori egin dut. Artu, zabal hartzen duzu. Jukera ditzen. Gero, askotan, jendek izaten dugu. Baina, gero ez da ikusten hori. Txalekokin. Kasu batzuk badaude, txaleko. Xabi adibidez, hori jazten badut, ez zaio ikusiko txalekoa. Nahi, bai. Eta ez da bere garaien txalekoa ondigoa intzala, o txalekoa tamaino ontakoa intzala, eta ni handitu nahi zela. Ez da gertatu. Txalekoa gugara da. Hai? Nonde egitzea ikusten? Nahi bai. Gertzen da etola. Aurretik igual izarro beste, baina atzetik. Gero askotan ordea baita,